Bideo honetan ikusiko dugu zelan kalkulatzen den matrize karratu baten alderantzizkoa. Gogoratu, matrize baten alderantzizkoa dela beste matrize bat, berarekin bideratuta eskumatik eta eskerretik matriz unitatea emoten duen. Eta bakigu, matrize alderantzizkoa egotekotan bakarra dela. Baina, orain arte ez dugu jakin zelan kalkulatzen den. Eta ze baldintza bete behar zen matrize batek alderantzizkorik eukitzeko. Orain badakigu. Orain badakigu, matrize baten alderantzizkoa badago, matrize horren determinantea desberdin 0 bada. Eta, kalkulatzeko alderantzizkoa, formula hau aplikatu behar dugu. Matrize honen adjunta, hau da, matrize honen elementuen adjuntuz osatutako matrizea, hori irauli eta zati honen determinantea. Horrezik, lehenengo gauza, izan behar da, kalkulatzea determinantea. Ze determinantea 0 moten badau, alderantzizkoa ez da egongo. Orduan, hasten gara, kalkulatzen honen determinantea. Hemen, sarruz aplikatuko dugu, eta da, bi bider 0, bider bi 0, minus bat, bider minus bi, bi, eta iru bider bat, bider 0, 0. Hemen hau da. Lehenengo da 0, bi, 0, orain, ken, hau bider hau, 0, gehi, hau bider hau, berez ken da, baina parentesi barruan dagoenez mantentzen dugu gehi, bi, eta hau bider hau, ken 6. Hau zetena kalkulatuz, da, bi, ken bi, 0, eta ken minus 6, 6 emoten da. Desberdin 0 denez, orduan ja, badakigu, badagoela alderantzizkoa. Eta orduan hasiko gara kalkulatzen. Lehenengoa, matriz horren adjuntua. Honen matrize adjuntua. Gogoratu, adjuntua, dela, elementu bakoitzaren adjuntuz osatutako matrizea. Adjuntua da, kentzea, elementuaren lerroa eta zutabea, eta geratzen da determinantea, gehituta elementuaren lekuaren zeinua. Horrezatxik, ipintzen dugu lehenengo hemen, leku bakoitzak daukun zeinua. Plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, orain. Orain, ingo duguna izango da, goratzen duzu esan zeten ebanik, egiteko plastiko gogor batean, gurutze bat, eta hori eraman hori, hori dugu. Bi zenbakiaren adjuntua lortzen dugu, bi zenbakiaren lerroa eta zutabea kenduta, eta geratzen da determinante txiki hau kalkulatuz. Hau da, bi bider 0, 0, ken bat, minus bat. Lekua plus denez, mantentzen dugu aldatu barik balioa, beraz, minus bat. Ikusten duzuenez, ez du esan nahi hor dagoena plus ipini behar dugula, ez. Hor ipini behar dugun elementuari ez diogula aldatu behar ikurra. Zein. Minus bataren adjuntua izango da 6, ken minus bi, 8. Lekua negatibo denez, aldatzen digu ikurra. Beraz, minus bat, minus 8. Orain, 0arena. Iru. Ken 0, iru. Lekua plus denez, ez dugu modifikatzen. Beraz, iru. Bigarren erroa. Iruaren adjuntua, izango da, minus bi, gehi 0, minus bi. Lekua minus denez, ikurra aldatzen zaio. Beraz, gehi bi. 0arena. Lau, ken 0, lau. Plus denez, lau mantentzen du. Batarena. Bi, ken bi, 0. Beraz, 0 ipintzen du. Minus biarena. Minus bat. Ken 0, minus bat. Plus denez, minus bat. Batarena. Bi, ken 0, bi. Minus denez, minus bi. Eta maitzeko, 0, ken minus iru, iru. Lekua plus denez, iru. Horrela, kalkulatzen dugu haren matrizea adjuntua. Haren elementuen adjuntuz osatutako matrizea.
Urrengo pausua, zer da? Iraulia kalkulatzea. Bai? Hau kenduko gometik. Bai? Orain, matrize adjuntuaren iraulia. Hau, irauliko dugu, da lehenengo lerroa, lehenengo zutaben idatziko dugu. Bai? -1, -8, iru, -1, -8, iru, 2, lau, 0, bigarren zutabean, eta -1, -2, iru, hirugarren zutabean. Orain ja bakarrik falta da aplikatzea formula, da, zatitzea. Matrize hau, zati determinantea. Zati, kasuetan, 6. Orrun, idazten dugu lanik. Orain ziren behar dugu, zati 6 egiteko, danak zatitu behar dugu zati 6. Gogoratu, nik izan nebala klasian, onartuko hotela holan jartzea, amengo elementuak zati 6 egiterakoan, simplifikatzerik ez badago, eta, zatikiz betetzeko matrize bat, azken finan, alperiko lan azala. Baina, bazpada, egitea ez dago txartu, bale? Azken finan, matrize bat, parentesi barruan dagoen elementu horiek osatzen dabe, eta ez zatiketa bat, bale? Beraz, haren alderantzizko izango da, jutzea, danak zati 6 eginez. -1 6-ren, 2 6-ren bateren, -1 6-ren, -8 6-ren da -4-ren, lau 6-ren 2-ren, -2 6-ren -1-ren, iru 6-ren bat biren, 0 eta iru 6-ren bat biren. Beraz, hau da alderantzizko.